Deba ibaiaren goi-ibarrean gaude, ibaiaren iturburutik oso hurbil. Aurrehistoriako garaietatik izan dira inguru hauetan gizakiaren bizi arrastoak. Ikusmiran, han eta hemen. Ur gaziaren iturburuengatik eta gatzak izan zuen balio handiagatik oso leku estrategikoa izan zen Leintz gatzaga. Erdi Aroaren hasieran gaztelu batek babesten zuen herria. Gaur egun, gaztelu horren lekuan Dorletako Andra Mariaren santutegia dago. Dorletako ama txirrindularien zaindari bezala ezaguna izan da. Santutegi hau hasiera batean inguruko biztanleen parrokia izan zen. Santutegitik metro batzuk beherago kokatzen dira gatza ekoizteko eraikinak. Gatz museoan egindako induzketa batean, erromatar zeramika zati batzuk aurkitu ziren, terra sigillata deitua. Beraz, gatzaren ekoizpena lur hauetan ez da oraingo kontua. Leintz gatzagan dauden gatz solidozko lur azpiko filoiek, gatzagen azpitik doan iturburu txikia gazitzen dute. Inguruko errekasto bateko uraren indarrak bultzatutako noria mekaniko batek ateratzen zuen ura iturburutik. Eta, Dorletan suaren beroa medio lurrunduz biltzen da gatza. Fabrika, 1975 arte egon zen martxan. Urte hartan, fabrikak 600 urte baino gehiagoko tradizioa eta historia atzean utzi zituen. 1311 urtean, Gaztelako Alfontso Hamaikagarrenak hiribildua sortu zuen, inguruko biztanleak babestu eta gatz ekoizpena arautzeko helburuarekin. Hiribildu berri horrek, San Millan eliza izan zuen bere ardatz nagusietako bat, bera bihurtuz parroki berria. Harresiak inguratutako hiribilduak obalo itxura du. 3 kale paralelo ditu, eta horiek zeharkatzen dituen kale bakar bat. Hiribilduko orduko jatorrizko 7 ateetatik 5 iraun dute gaur arte. Benetan, Leintz gatzaga hirigune historikoa ederra da.